Kaixo, ni Zurine naiz eta gaurkoan Karmele Jaioren aitaren etxeari buruzko erreseina bat egingo dut. Ta laburbilduz, liburu hau Ismaelen eta Jasoneren harremanari buruzkoa da. Alde batetik Ismael eleberri bat idazten ari da eta ondorioz ordu asko igarotzen ditu bere estudioan idazten. Gero ez du sormen askorik sortzen, beraz arazoak dauzke eleberria idazteko. Eta bestalde, Jasone bere aldetik irakurmen klub batean hartzen du parte eta isilean beste eleberri bat idazten ari da eta horrek Ismael eta Jasoneren arteko harremana pixkat kaltetu egiten du, ze beraien artean sekretuak dituzte. Eta gero ere eleberriak Ismaelen iraganari buruzko historiatzen ditu. Hala nola bere aitaren jokaera, bitxia, horretzenet. Eta horretan datza gutxi gora bera, beraien arteko gatazkak eta zalantzak. Eta nahiko ondo dago. Idazlea ezakit esan deten, Karmele Jaio Eiguren da, Vitoria Gasteizen jaiotakoa, 1970. Eta poesia, eleberriak eta beste hainbat genero lantzen ditu. Eta gero, gustatuko litzaidake zati bat aipatzea. Non, Jasone, arestian esan dudan bezala, beste eleberri bat idazten ari da. Eta orduan bere pentsamenduetan bortxaketa bat deskribatzen du. Gertatu ez dena, baino egin batean bere ustez emakume guztiok pentsatu dugun egoera bat dela esanez. Eta zati horrek pentsarazi egin dit, ze egia izan daiteke. Egia esan nik ez dut inoiz bizi eskerronez, baina esan askotan sentitzen gea gauetan edo momentu batean beldurre sentitzen dugu pertsona batendik. Eta orduan egoera txarrena imaginatzen dugu askotan, baina horrek ez du esan gertatuko den. Ezakit esan dudan, baina liburuak berronda masei horri ditu, berreun. Eta esango nuke pertsonai nagusiak Ismael, Jasone eta Libe direla, eta aita. Libe Ismaelen arreba da, eta bere iraganean, eta Ismaelen ere bai, hainbat gatazka izan zituen legeekin, ze liburuan esaten du etaren aldeko joera zuela, eta azkenean horrek hainbat arazo sortzen ditu. Eta bestalde aita naiz eta oso protagonismo handia ez eduki Ismaelen iragan asko ukitu zuen, ze Ismaelentzat esango nuke jainko moduko bat zela, ze bere ideologiak eta bere joerak nahiko senduak edo gizonezkoak ziren, eta klaro horrek Ismaelengan eragina handia izan zuen. Eta azkenik nire ustez nahiko liburu ona da, ze narratzailea nahiko bitxia da, ez du lehenengo edo hirugarren pertsonan hitz egiten, bigarrengoan hitz egiten du, eta horrek irakurlearengan konpresio gehiago sorrarazten du. Eta bestalde, edo zein gomendatuko nioke, ze irakurtzeko nahiko erresa da, eta